Ez, gure ereduak antagonikoak direlako, ezta? Pradalesen eredua eta PNV-ren eredua privatizazioen eredua da. Eta, bueno, gure Osakidetzako egoera orain da bere responsabilitatea. Ez da gauza magikoa, ezta? Da, bueno, da ondorio. Orduan gure eredua zein da, ba, bueno, pues publikoa, kalitatezkoa eta itxarun zerrendak amaitu behar dugu, lehen arreta indartu behar dugu eta lan baldintzak hobetu behar dugu. Hau da gure eredua, ezta? Bueno, hitz egin guztiekin, ezta? Baina bueno, argi dago PNV-ren esan dudan, ezta? Ez daukagu eredu, gure eredua oso desberdina da. Eta ez egingo dugu Pradales jaunari lehendakaria. Baina hitz egin guztiekin eta espero dut politika progresista egitea Eusko Jaurlaritzan.